Kaixo guztioi, ariketa honetan, 2009ko ekainekoa dena, ematen dizkigute hiru matrize, bi biderbikoak, eta esaten digute lehenik eta behin zehazteko I gehi B matrizaren alderantzizkoa, non I matrizea bi ordenako identitate matrizea den, bale? Egin barko dugun esango da matrizea hau gehi identitate matrizea, eta begiratu E alderantzizkoa daukan edo ez. Eta ondoren, esaten digute kalkulatzeko isa eta I matrizeak, bale? Isa eta I matrizeak izango dira baita ere bi biderbikoak, eta izango dituzte, bere elementu guztiak izango dira ezagunak, eta kalkulatu behar ditugu ekuazio sistemaren bitartez. Hau bezalako ariketetan, esaten digutenean aldez aurretik kalkulatzeko ea hau bezalako batek alderantzizko duen eta gero horrelako zerbait eskatzen digutenean, normalean hau erabiliala izango dugu hemen. Eta ikusi behar dugu, honetan pentsatu beharko dugu bizkatzat, zelan erabiliko dugun hementik ateratako informazioa hemen. Zergatik, denbora aurrezteko eta beti egongo dira beste bide batzuk, baina esan dezakegu hau izan daitekeela biderik laburrena edo errazena. Beraz hasiko gara I gehi B matrizaren alderantzizkoa kalkulatzen. Batuketa hau egiteko, goratu matrizen arteko batuketa oso erraza dela, joan bargarela begiratzen, bai? Gehi bakoitzean, kasu honetan bat gehi bat, honetan 0 gehi 0, honetan 0 gehi bat, eta azken honetan bat gehi bi. Eta honek emango digu bi 0 bat eta 3. Matrizioni D deituko diogu, hau edeten gabe ez idazteko. Beraz, kalkulatu behar duguna da, honen alderantzizkoa. Goratu matrize baten alderantzizkoa kalkulatzeko lehenik eta behin kalkulatu beharko duguna matrize horren determinantea, eta gero baita ere kalkulatu behar dugu matrize horren adjuntua eta adjuntuaren transposatua. Bai? Hasiko gara beraz, gure matrizearen determinantea kalkulatzen. Beraz, adjuntua egiten dugu sarruz, hau biderkatzen eta hau kentzen. Beraz, geratzen zaigu, 2 bider 3, 6, ken bat bider 0, 0. Beraz, determinantea izango da 0. Ia badaukagu, gure determinantearen matrize. Gure matrizaren determinantea. Nola 0 ez den, badakigu existituko dela alderantzizkoa, eta orain egingo duguna da, adjuntua kalkulatu eta gero transposatu. Gogoratu, adjunto kalkulatzeko, erabili behar dugula minoreak bai, hemengo elementua kalkulatu nahi dugunean, ikusi behar dugula zer gertatzen da, hau tatzatzen dugunean eta hau tatzatzen dugunean, eta hemen geratzen zaigun zenbakia. Zer gertatzen da, bi biderbiko matrizetan oso erraza dela, azkenan egin behar dugun gauza bakarra, izango da, elementu guztiak kontrako aldean jarri. Hemen dagoen elementua hemen jarri, hemen dagoena hemen dagoena hemen, eta aldrebes. Eta orduan, hau bezalako zerbait geratzen zaigu. 3, 2, bat eta 0. Eta horretaz aparte, baita ere gogoratu jarri behar dugula negatibo batzuk, jarriko berdez hauetan beti jarri behar dutugu positiboak eta hauetan negatiboak. Jakiteko negatiboak edo positiboak diren, begiratu behar dugu azkenean, hau da bat elementua, bai? Lehenengo lerroan eta lehenengo errenkean dagorako jarrita, hau da bat bi, hau da bi bat, eta hau da bi bi. Bazkenean, bi zenbaki hauen batura bikoitia bada, kasu honetan bat gehi bat bikoitia da, orduan usten dugu daukan zeinua. Aldiz, bat gehi bi bakoitia dena, orduan negatibo bat esarriko diogu hor dagoen elementuari. Kasu honetan 0 hori ez dugu zer jartzen, plus 0 eta minus 0 berdina direlako. Eta baina adjuntua dugunean kalkulatuko dugu horren transposatua edo iraulia, bai? Eta iraulia egiterakoan, diagonaleko elementuak berdin geratzen dira, 3, 2, eta hemengo elementuak diagonalez daudenak justo simetria izpilu bat bezala. Hemen dagoena, hemen jartzen da. Beraz, aldatzen dira berriz ere lekuz. Hemen minus bat eta hemen 0. Bukatzeko, alderantzizko izango da bat zati determinantea hemen kalkulatu duguna, hemen jartzen dugu adjuntuaren iraulia, bai, egiten dugu biderketa, goratu kanpoan daukagunean elementu bat biderkatzen matrizea biderkatu behar dituela gai guztiekin, eta ondoren egin duguna izan dira simplifikazio batzuk, ezta? 3 zati 6 bat zati bi ematen du, eta 2 zati 6 bat zati 3. Beraz, ja egin dugu, A atala kalkulatu dugu zein den gure I gehi beren matrizaren alderantzizkoa. Orain bigarren atalarekin gogaz. Hemen daukagu D eta D-ren alderantzizkoa, goratu D zela I gehi B. Geroago erabiliko dugulako. Bale? Eta orduan kalkulatu behar ditugu isa eta I matrizeak, bai? Eta hau da ematen diguten ekuazio sistema. Fijatzen bazarete, hemen esaten digute A bider isa dela I, eta hemen goian daukat A bider isa. Beraz, egingo dugun lehenago gauza izango da ordezkatzea. Beraz, gure, hau da,
lehenengoa eta bigarrena, gure lehenengoa geratuko zen A izaren beharrean jartzen dugu I gehi B I berdin C. Eta hemen igual da, kausarik, ez da zaila, baina batzuetan okurritzea kostatzen du, ezta? Ni daukat hau, eta hau ebasteko erabiliko dugu alderantzizko matrizarena. Hau da, nik hemetik atera behar du zerbait, eta hemen eskuinean biderkatu. Zelan egin dezaket hori? Hemen daukat faktore komun bezala I, ezta? I matrizea. Baina, karo, ni I matrizea ateratzen badut faktore komun bezala, hemen eskerrean ze geratuko zait. Bat zenbakia? Ez, eta bat zenbakia matrize batekin batzen badugu, ez dugu ezer lortuko. Hemen beraz, nik aukera daukat, gogoratu beti daukara aukera, jartzeko identitate matrizea nahi duan lekuan, beraz jarriko dut gorriz, bale? Jarriko dut gorriz ikusteko gu sartzen dugula, zergatik sartzen dugu ez duelako ezer aldatzen. Eta orain bai, atera dezaket I, bai, faktore komun bezala, baina gogoratu matrizetan garrantzi handikoa dela matrizeak eskuinetik edo eskerretik biderkatzen duten. Beraz ezin dezaket eskerrera atera I matrizea. Zergatik identitatea eta B matrizea eskuinetik biderkatzen duelako. Orduan, hau horrela geratuko zitzaidan. I gehi B, parentesi artean, eta kanpoan I berdin C. Egin dudan izan da, I atera faktore komun bezala, baina eskuinera. Horretaz aparte, orain jala daukat I gehi B, hemen agertu zaiguna, bai? Eta I gehi B, nola alderantzizkoa daukan, eta gainera bere alderantzizkoa kalkulatuta daukagun, erabiliko dugu. Zergaitik, ni orain eskerretik sartzen badut, bai? Idatziko dut orain D-ren menpean, errazago izateko, bale? D bider I berdin C. Ni orain eskerretik biderkatzen badiot D-1 eta baita ere hemen D-1, bi aldetan berdina biderkatu dudanez eta gainera alde berdinean kontuz ezin dezakedala hemen eskuinan jarri, bi eskerran jartzen badut hemen eskerran jarri behar dut baita ere, orduan ni dakidana da hau bider hau definizioz identitatea izango dela. Bai, jarriko dut I. I bider Y-koa. Eta hau izango da D-1 bider C. Eta oraintxe bertan esan dugun bezala, identitate matrizea bider matrizea ez du aldatzen eta matrizea bera geratzen da. Beraz hau geratzen zaigu horrela. I berdin D-1 bider C. Eta matrize hau ezagutzen dugu eta matrize hau eman digute datu bezala. Beraz egingo duguna da, hau bider hau kalkulatu eta horrela lortuko ditugu I matrize ez ezagunaren elementu guztiak. Hemen erabili duguna da, nola gu aurretik kalkulatu dugun I gehi B matrizea eta bere alderantzizkoa daukagun, erabiliko dugu hori orain egiteko. Eta horrelako ariketak askotan agertzen dira. Hau da daukagun eraketa. Lau ez ezagun eta hauek kalkulatzeko matrize bat bider beste matrize bat. Ikusten dugun, egin dugu hau bider hau, bai? Egiten baduzue. Hau bider hau lortzen dugu hau, hau bider hau lortzen dugu hau, hau bider hau lortzen dugu hau, eta azkenik hau bider hau lortzen dugu hemen, bai? Ondoren egiten dugu batuketak, hemen zatikia, egiten duzue, eta azkenan lortzen dugu gure I matrizea. Beraz, ja, lortu dugu I matrizea. Orain falta zaiguna da kalkulatzea, ISA matrizea. Bale, daukat A bider ISA berdin I. Orduan, aurreko prozedura berdina eginez, egingo duena da, hemen eskerrean biderkatu A ber-1, hemen eskerrean biderkatu A ber-1, eta orduan, hau geratzen zait I bider ISA berdin A ber-1, bider I. Hortaz, nola hau berdina geratzen den, ISA izango da A ber-1 bider I. I matrizea badakigu, eta Aren alderantzizkoa ez, baina A bai, beraz, kalkulatzen badugu Aren alderantzizkoa eta biderkatzen badugu I matrizearekin, lortuko dugu ISA matrizea. Kalkulatzen dugu lehenik eta behin bere determinantea, bi bider bat, ken 0 bider 0, bi. Orain kalkulatuko dugu bere adjuntua kalkulatzeko azkenean. Aren adjuntua kalkulatzeko lehen esan dugun bezala, egin behar duguna da zenbakiak lekuz aldatu eta negatiboa jarri, kasuetan gertatzen zaigu bat, 0, 0, bi, eta negatiboak jarri behar ditugu bai hemen eta bai hemen, baina nola biak 0ak diren, kasuetan ez dute inolako eraginik. Orain honen transposatua kalkulatzeko, geratzen zaigu adjuntuaren transposatua da iraulia kalkulatzeko, geratzen zaigu diagonaleko elementuak berdin geratzen dira, beste aldatzen dira, baina nola 0ak diren ez da zer aldatzen, beraz, Aren alderantzizko izango da bat zati determinantea, bat zati bi, bider bat, 0, 0, bi, hau da, elementu guztiekin biderkatzen, bat zati bi, 0, 0, bat. ISA kalkulatzeko egiten duguna da
haren alderantzizkoa, bider, I matriza. Eta hemetik ateratzen zaiguna, isa izango da. Nola hemen zerbait ditugu nahiko erra izango da, hau bider hau ematen digu, hau bider hau ematen digu, eta gero bekoarekin, hau bider hau ematen digu hau, eta hau bider hau lortzen dugu hau. Eta hau da gure isa matriza. Eta ja bukatu dugu, bai? Lortu dugu aldezerako alderantzizkoa, I matrizea eta isa matriza.